Banekin etorko zinela. Eta? Zer? Ez ere esan gabe joan behartzen nuen, ala? Bueno, Leo ezagutzen oso. Ez zaizkita gurra gustatzen. Aeroportura ere etzinen etortzen. Ondo zaude itxasaldirako? Bai, primeran. Hauxe da, nahi dudana. Abiatu eta iristen naizen arte nabigatu. Betirako gordeko dut. Oso ederrak bizizan ditugu, ez da? Zeu izan zara, beti nire bizitzako emakumea. Agur. Lehenbailen eskondu nahi dudala zurekin, Leonor. Beraiek izango dira zure zaintzailea. Koldo.